Ongi etorri gure Bizkaiko bertsaio honetara. Favorez eskatu behar dizuet bertsolari eta bertsozaleen errespetuz petardorik ez botatzeko. Gaurkoan, holtza gainin gurekin du Jesus Manirazu, Katin Madariaga, Maiane Iribarren, Txoperena, Maiane Txoperena, eta Jon Maite. Saioaren hasteko agurrak helduko ditugu. Iautietan zenbat buelta onantzako, jaietan ere enaiz izan zalantzako, atxaldeon lehenbizi lagun arantzako, gogoz etorri gara berso arrantzako, gure puxka honenak zuek danantzako. Bestada dantzak bertso saioa, ta ezin ezakeuka, baina bestada reggaetoi tekno, ta ostatuko zurruta, utzi nahi nuke nere burua, guztiz justifikatuta. Hasi gaitezen saioarekin, behingoz indarrak hartuta, gaizki irtetzen bazaigu izan, dadin resakaren kulpa. Hemen kantatu ote dut, banuen zalantza, memoria botata, iraganerantza, baina ez ezkoa da, erantzuna antza, ezpada mozkorkerin, bilintzi balantza, ea ateitzen dudan gaurkoan arantza. Kaixo aranztar maite eta gainontzeko, kaixo herri kutxunta herri bihotzeko, bagenuen gogoa ona etortzeko, beti sentiarazi gaituzu etxeko, ez da motibo txarrik ona itzultzeko, eta kantari bada areta hobeto. Jesus Mari eta Maiane, zuek kirolzariak zarete, eta aski modan dagonez txirrindulariak. Gaur, lehendabiziko aldiz, gelditu zarete elkarrekin itzulitxo bat emateko. Imaginatu abiatu zaretela Bula Txiki aldera, hemen dagoen alda aski haundila elgorri aldera. Eta Maiane, zu abitu zara, hortxe, tipilapa, eta ikusi duzu irazu patxara ederri mobiela, lasai ederri. Ez zinen fijatu bat, ezik eta elektrikoa du. Maiane eta
Jesus Mari lehenbiziko aldiz, gelditu dire biziketa itzuli bat emateko elkarrekin, gula txiki aldera abitu dire, eta Jesus Mari patxada ederri maduie, eta maiane, hortxe, zibilarra, etzen fijatua, Jesus Mari biziketa elektrikoa dula. Burla txiki igota, ninabil itoa, malda haundia baita, benetan pikoa, zuzer zara pogatxar, edota mitoa, pintxoa benetan zen energetikoa. Larai, lararai, lararai, energetikoa. Bula txiki gorazuk, hainbeste izerdi, tapatxara ederrean, lasai geldi, etzen dun uste eta indarra ageri, energia berdea gustatzen zait neri. Larai, lararai, lararai, gustatzen zait neri. Beraz eolikoei aizara tiraka, mendian egin dute oiek kriston kaka. Arantzarrak benetan azeri dirata, nabarituko dute egin duzun trampa. Larai, lararai, lararai, egin duzun trampa. Antzemango dutela oso nabari da, baina nei bosta jola Marianetira. Lengoan ze euriak jira eta bira, joan zaitez polikita basora begira. Larai, lararai, lararai, basora begira. Lurrera begitzea daukat derrigorra, hemengo aldapa hau baita hain gogorra. Naiz eta bizikletan daukazun motorra, ondotik jarriko du estraban rekorra. Larai, lararai, lararai, estraban rekorra. Rekorrak jartzen lanak ematen det hitza, ni bateriarekin damakit bizitza. Dopin pixka bat ere hartu albalitza, auzo desafiotan alaxe dabiltza. Larai, lararai, lararai, alaxe dabiltza. Argatik ari dira denak parte hartzen, arata nien nintzen, oraindik ohartzen. Ahotik ja ari naiz lerdea botatzen, utzi zazu favorez pixka bat probatzen. Larai, lararai, lararai, pixka bat probatzen. Zu konfiantza gehitxo
daukazu neregan. Haua hartzen baldin bazu, joango zera egan. Nere aurrean txuxen, jartzaitez primeran, aspaldi ez didazu releborik eman. Larai, lararai, lararai, releborik eman. Gibelkoekin konparatuz, eraten aldo guztu plazetan hasi berria zarela, eta hainbat galdera dituzu, zalantza, jakinminak, eta horietxe galdetuko dizkiezu Gibeleko 3 esperientzia duna hauei. Katin, bertekin konparatuz, plazetan hasi berria da, eta bere galdera, zalantza, jakinminak, horietxe galdetuko dizkie Gibeleko 3. Lehenengoaren karrera ezote da borobila, egin ditu txapelketak ta ondoren saio pila. Irazurentzat galdera bat dut, aspaldi naiz horren bila, nola sortzen den bertsoa punto eus bezalako marabila. Beraz katxinzuk horrekin pixka bat dezu flipatu, orain 20 bat urtetan sortuta gero tiratu. Posten naiz noiz bait baldin badezu horko bersorik klikatu. Kasualidadez sortzen da eta lan egin da elikatu. Ondokoa hurbileko ta beraz konpromesua, betik begiratzen dut ta hortxe doa mezua. Galdera bat dut eta inola ez da zuretzat kexua, nola joaten zaizu aurrera alduntze prozesua. Hasi nintzen txiki, txiki, ala nahi baduzu jakin. Sentitzen nintzen hain txarra, sentitzen nintzen hain erkin. Berso eskolan aritu nintzen, gero ekin eta ekin. Hau egiten da taldean eta zu bezalako hitzekin. Azkena interesante aspaldinago honen zain, zurea nahiko argi dut beraz aurpegia alai. Bazuretzako ohartxo bat dut, errateko banaizta gai. Kantu bat gara hori badakit, baina bertsoa
Hitza eta doinuekin batuz sortzen da zirrara, barruan sortzen da eta airetik belarritara. Esan daiteke kantua edo bestela bertsoak gara, hemen guztiak balio baitu, benetan egina bada. Jon, bakarka hariko zara. Bestetako egitaraua bertan bera utzi dute, izandako eraso sexista salatzeko elkarteratzean zaude. Bestetako egitaraua bertan bera utzi dute, eta Jon elkarteratzean dago, izandako eraso sexista salatzeko elkarteratzean dago. Nahasia eta arriskutsua pasada atzoko gaba, gertatutako hori guztia ezin kolpean ezaba. Musika itxalduta txosnak itxi, ta bildu gera plazara, izan daiteke zure laguna, bikotea zein alaba. Baina inorrentzat ez da festarik bat erasotua bada. Tralararai, larai, larai, bat erasotua bada. Garai batean jarraitzen gendun, ta ez musikarik kendu, ta ez hitz txar bat erasoari, agian zenbait lausengu. Zorionean pixkana baina kontuak dira zuzendu, edo begira bestela plazan, oraintxe nola gauden gu. Hemen dagoen isiltasunak ia dena esaten du. Tralararai, larai, larai, ia dena esaten du. Ez da bakarrik orain biltzea, betetzea, enparantza, aldatu egin beharra dago, eziketaren norantza.
Guztiok gera inozenteak ta elkarren lagun antza, baina gaztei begira jarriz plazan daukat esperantza. Soilik horrela kenduko dugu arantzak duen arantza. Tralararai, larai, larai, arantzak duen arantza. Torri bertze irurek. Gauza guztiak badute bezpera, momentua bera eta biharamuna, bai? Katxin, zu bezpera izaren zara. Gogua, bai, motivazioa, bezpera sortzen duen ilusioa. Baina, zu momentua bera izaren zara. Eta Jesus Mari, zu biharamuna. Gauza guztia badute bezpera, momentua eta biharamuna. Katxin bezpera izanen da, Maiane momentua eta Jesus Mari biharamuna. Bihar eginen dugu besta bat polita, jada pentsatu dit, jada prestatu ditut boltsa eta outfita, baina egoera hontan pentsatzen hasita, ba ez dakit zergatik daukadan irrika, ba ez dakit zergatik daukadan irrika. Bestek pisten didate sarri aurpegia, abitu dugu dantza eta izerdia, baina aurre ikuspena gero ez da egia. Bestak hasi dira eta aikaka euria, bestak hasi dira eta aikaka euria. Buruko mina eta bestondoan zama, aurretikan edanak zerbeza andana, momentuta bezpera politia da dana, zuek neri eskerrak daukazute fama, zuek neri eskerrak daukazute fama. Bihar gazte examen daukat parez pare, ez dut ezer ikasi antza hau dut katlabe, gazte baten burua noraino den grabe, honetarako ere gogoak aldaude, honetarako ere gogoak aldaude. Apunteak bezperan nituen aletzen, ikaskidei ere guztia galdetzen, baina azterketa lehituta burua lertzen, zeren galderak ere ez ditut ulertzen, zeren galderak ere ez ditut ulertzen.
Bezpera gazterketan aldauka etenik, galdera ez ulertzeak ezote dupenik, neri poza galanta heldua azkenik, amarrakin enuen hainbesteko penik, amarrakin enuen hainbesteko penik. Bihar saioa daukat pertsona zurra, ja prestatzen hasi naizta ez da gezurra, ikusi ezazu gogoen apurra, atzo egin nuen ta lehenengo agurra, atzo egin nuen ta lehenengo agurra. Gehiago eginen ditut seguru gerore, errimetan baneukan nahikoa kolore, Arantzako plazan hainik zenbat adore, egin dut irazuta Jon Maiak baino be, egin dut irazukta Jon Maiak baino be. Argatik txoperenek eundoko karrera, seguru badoala gehiago aurrera, katxintzu eta biok desberdin ezkera, biarramuna beti zerbaiten bezpera, biarramuna beti zerbaiten bezpera. Altxalauek. Arantzan gauza azkarki baditugu, eta horietako bat aski aberatsa dena ostalaritza da. Maialen, zu, Arantzara etorri zara mendi buelta bat ematera, eta duzu, hemen txerazkalduko dut. Hiru hauek dire, Arantzako jatetxe nagusiak, bai? Orduan, zuek konbentzilu beharko duzuen Maialen zuen jatetxera etortzeko bazkaltzera. Arantzan gauza azkarki baditugu, eta horietako bat aski aberatsa ostalaritza da. Maianen Arantzara etorri da mendi buelta bat ematera, eta hemen bazkalduko dula erabaki du, eta onduntxu jatetxetako nagusiak, hiru jatetxetako nagusiak. Ea nor konbentzitzen duen bere jatetxera joateko. Ni aterpeko nagusia naiz eta leku txarra ez da, biak segidan egin daitezke, bazkaria eta siesta. Probatu zenezake bertzela Pablo Enearen printza, probatu alduzuzuk sekula larun batetako pizza. Ai burladaren propagandakin hasiko daba irazu, menu eskatu nahiko bazenu kamarera zaidaukazu. Denak daukate pinta ederra, tapiztu zait desioa, baina benetan mintza zaitezte, zein da zuen prezioa.
Gurea da merkea ta ona, ta haundia du klasea, beti jendea eta zaila da hor bakarrik sentitzea. Etorri zaitezu gure gana bertze laukera okera, onagatik gutxi pagatzea ez alda luxu ederra. Guk klientea izaten dugu zerbitzutan mimatua, jateko karta eta menua prezioz kombinatua. Baina aditu nik egina dut, mendaurrera joan ta buelta, hiruretatik zeinek utziko dit tripazinez beteta. Gurean ikasle asko daude, Euskal Herri osotikan, euskalki asko ikasi leizke, ez arantztar bakarrikan. Konbentzituko zaiut segidan egi haundi baten truke, ondoko biek goiko aldean terrazarikan ez dute. Jarriko dizut txuleta eder bat, patata eta piper gorri, eta goseak gelditu ezkero, gero afaltzera etorri. Beraz denekin ziurtatua daukat orain mantenua, igual eginen dut poteo eta degustazio menua. Baina Maiane, zuk Pablo izena ere ez duzu maitea, eta arantzan ez da preziso burlataraino joatea. Mendi buelta bat egina duzu beraz aterpetarteko, nahiko nekatua ez altzaude berriz araño joateko. Seguru asko Pablo emango dizula eundoko lata, ta terpera etzake joan Jon Maia egongo data. Azalpenekin kontu zibili beharko zarete ara, zeren lesak aldean dago eta Pablo nere koñata da. Altza, Jesuak eta Jon, jokutxo bat egin dugu, bai? Zuek urte hau niztan arantzan ebilitaten jautitan, bai? Eta urte batez, baserri ere bilizineten, oroitzen zarete? Bai. Ba, egin dugu joku bat, eta 3 txanda izanen ditu. Lehen da biziko txandan, erramarko dituzue arantzako baserri hau zuen izenak. Ea oroitzen zareten. Lehen biziko txandan horixe, bale? Jesus Mari eta Jon urte hau nintzez arantzako inauditera etorri diren, eta urte batez baserri ere ibili ziren. Joku bat egin dugu, eta lehenbiziko txanda honetan, ea lortzen duten baserri hau zuen izenak erratia. Komodina nahi duzu ella, oraindik ez.
Nolako galdera komodina atzean, gutxi gora bera. Batistaren etxean izan duak gera, ailegatu ginen bai, haien aldera. Ailegatu ginen bai, haien aldera. Urtea pasa dira, batzuk ala jaina ez dugu gogoratzen, nahi genuken aina, eguzki aldea da, paraje bikaina, egun hartan euria, egin zigun baina, egun hartan euria, egin zigun baina. Goizetik hartu ginen, nahiko patxaranak handik pixka batera, ziran nahiko lanak, batzuk txala egitera, ingurun joanak, gehiore izango dira, oroitzez diranak, gehiore izango dira, oroitzez diranak. Eta bide horretan ibiliak ginen, etxe batera ere famatua omen, laboaren kantua goizu eta zeren, Trabukoren etxean bazkaldu genuen, Trabukoren etxean bazkaldu genuen. Trabukoren etxeak badu bere sona, zopa eta kafea, zerbituz persona. Memoria auzoen alderako broma, baina gogoan daukat denen eskerrona, baina gogoan daukat denen eskerrona. Todo terreno baten ta joaz azpia, errekak zeharkatuz azean guztia. Eguzki aldea zen euritan bustia, eta ekaitzaldean berriz eguzkia, eta ekaitzaldean berriz eguzkia. Bueno, zen nota paratzen diozuen. Bi bekalek erantuzte, Gordalarrea eta azkilarrea falta. Bueno, guain bigarren txanda. Hontan, ea zenbat baserri izen aipatzen dituzuen. Orain berriz galdetu baserri izenak, borda batzuk baziren batet zeukatenak, nik ez dakit ikusi genitun gehienak, denak ez dakit baina seguru honenak. Borda bat izango zenan Jose Parena, seguru asko arantzako bordaik ederrena. Ba Jose Parena zenta Salvadorrena,
Kafian isagin uraxe honena, etxe atarietan soinua eta dantza, eta mozorro denek nolako balantza, etxeak bakarrik ez oi ere arantza, antxikitu genuen porruen baratza, eta zer jan genuen kriston gaztazarra, txorixo ederra eta gero irugiarra, gazta dena zuloak ta barruan arra, berriz ere daukagu etorri beharra, baino mozorrotako jazartuta gaude, baina maite genuen hainbeste sukalde, 25 urte antziran bitalde, batzuk Lorentxorekin aiziaren alde, gogoratzen aldezu nolako euria, ez dakit aterizan txarrena zuria, zukarra batu zendun kriston aberia, zuk muturrean zendun nahiko isuria, nik Julio ibili nuen atxofertzan, astuaren egiten oso nazan behintzat, nerore azkenerako bete eta etzan, ezagutu genitun baina ez perezan, Julio aipatu dezu gaur ez dut ikusi, nik ere ez dut ikusi ta zenbat gabezi, gure garaiko dena hor umeta guzi, aldatu dira baino ondo bizi. Basiarrik karmiko entzuzte, aitzongin. Bueno, azken buelta, errexeagoa uste dut. Ondan aipatuko dituzue, hemen ikasi dituzuen, hemengo hitzak, esaldiak, erranerak, olako kontuak. Bai, hirugarren buelta ondan, hemen ikasitako hitzak, esaldiak, Txeote gaude esan beharrean, zenbat ikasi gendun egun bakarrean. bertsoa afarietan hain erresa etzen, hitz egiten ziguten ta ez gendun ulertzen, baina badakizue entzule gerana, ta ulertzen genuen poliki errana. guk aditzen genuen esandako dena, baina erabili behar zen irudimena, Ondo kobratzen gendun behar gogoratu, arreta ere denek bai ederrapatu. hemen ez da erresa euskararen senda, errepidea ere bertan bukatzen da, Eta beste aldetik jatekore gaia, aterpek ere badu beste esanaia. egia esan inoiz ez dut ezautunik, Euskal Herri osoan olako triburik. Izen berri gehiago ikasia ola, ikasiaz burlada arantzan dagola. Hemen denek zeukaten kriston atzaparra, eta atzetik 2 metro gehienek bizkarra. Ola asetzen gendun gure jakimina, naiz eta zu
suspenditu gaurko esamina. Ez hitzez esaera, hau da gure pena, baina hizkuntza bat dago da petardoena. Arantzako itzulia nolako lujoa, oroitzapen polita dugu ordukoa. Bai ibili zaitezte batetik bestera, baina etzazue galdu duzuen euskera. Bueno, aitzongi. Torri kakinta Maiane, zuek euskara ikasten ari zarete eta aurten barnetegi eginen duzuela erabaki duzue. Erabaki eta egin, Arantzan zaudete barnetegian. Kakin eta Maiane euskara ikasten ari dire eta aurten barnetegi eginen dutela erabaki dute. Arantzara etorri dire. Ikasi ditut ura, ondoren ogia, gero ardoarekin mila historia. Zakutenean nago erdi eroria, ezin solastu daukat mingaina lodia. Ezin solastu daukat mingaina lodia. Mundua bete zaigu erdaldun den etxaiz, beraz euskaltegira sartu nintzen garaiz, baina klaseetara enaiz joanen maiz. Zeren ni bestengatik soilik etorri naiz. Zeren ni bestengatik soilik etorri naiz. Bainik ere egin nahi nituen lagunak, baina azkenerako guztiak urrunak. Ze ezaugarri ditu nafar erresumak, alkoholiko xamarrak dira euskaldunak. Alkoholiko xamarrak dira euskaldunak. Ze hemengo euskalki itxiak tarteko biok gelditu gara, kolpe bat etzeko egin behar genuke. Gaur baino hobeto, agitza haunitz ongi diferentziatzeko. Agitza haunitz ongi diferentziatzeko. Bai, oiek dituzte eta hitz nagusiak, baina nik antzi ditut ikasi gutxiak. Aranztarren ahoak, horren itxusiak, zeba jaten dituzte silaba guziak. Zeba jaten dituzte silaba guziak. Zeren hitzak moztea dute hemen klabe, ta gu gelditzen gara estu eta grabe. Joanen gara euskaldun zaharrenen pare, ta euskara batua menperatu gabe. Ta euskara batua menperatu gabe.
Beraz Iruñara joan tangoek protestak gulertzeko izanen baitituzte kezkak, baina begira plazan mutiletan eskak, gainera hasten dira gaur herriko bestak, gainera hasten dira gaur herriko bestak. Motibatuko gara gutrano batekin, ta ongi pasako dugu guk hemengoekin, baietz joanen garela ekin eta ekin, atzeko biak baino hitz gehiagorekin, atzeko biak baino hitz gehiagorekin. Bai atzekoen azertzen arraioa, ziruditen mendian dagoen kaioa, ni ere naiz enaizen hizkuntzan jaioa, gehiegizkoa izan da gaur berso saioa, gehiegizkoa izan da gaur berso saioa. Pasa dira, pasa zaigu eguna, pasa zaigu gaba, ta 15 joan zaigu jada, gustora etortzen denez persona bertara, hurrengo urtean berriz itzuliko gara, hurrengo urtean berriz itzuliko gara. Altza laukotea, agudu ikasturte berria hasiko dugu, eta ikasturte berriak berekin dakar ideia berriak, asmo berriak, erronka berriak, zuenak zein dire. Jokasu, irazu, zu kantatuko duzu, Katxinen azaletik. Katxin zu, Maiane, Maiane, Jon, eta Jon, Jesus Mari. Bai, agudu ikasturte berria hasiko dugu, eta berekin ideia berriak, asmo berriak, erronka berriak, hauenak zein ote dire. Irazu kantatuko du Katxinen azaletik, Katxin, Maiane Malitz bezala, Maiane, Jon, eta Jon, Irazu. Nik ja 16 urte eta zenbat antxi, eta hurrengo urtean beran eta batxi, lararai, larai, lararai, lalai, lararai, larai, larai, eta hurrengo urtean beran eta batxi. Nik nahiko argi daukat urtero bezala, ama ez izaten behintzat segin nahi dudala. Disko eta dokumental hoiek ziren burla, orain egin behar dut kriston pelikula. Ni irantzun hauzuen naizta edadeko, aurten azten naizen 4 zentimetro. Ederki joan zaizkit orain artekoak, berriz ez ditalde ingo eskolartekoak.
Inai dituzten ere bi eskutrebeak, berriak artikulu pixko bat hobeak. Gaur lotxa pasatu dut saiotxo baten truk, arantzako izenak ikasiko ditut. Arantzan kantatu dut magina bat urte, berriz Jon Maiarekin itzuli nahi nuke. Herrian bersolari hor nabil zer gerta, belaxe izango naiz arantzan profeta. Bertso saioetako agerpenen truke, outfit hain txuloekin segin nahiko nuke. Euskal kulturan ni naiz jaun eta zutabe, ea aguantatzen dudan ezer egin gabe. Jon Maia da zutabe hori da nibela, nik ere bizi nahi dut Jon Maia bezala. Nik ere mejoratu beharko dut grabe, bersotara bezperan juergaik bota gabe. Segitzea zait nahiko ongi iruditu, 30 urteekin erdiak sentitu. Ni egonen nintzake gustora eta bero, errandudan erdia behintzat inezkero. Orain bukatuko dut hau da azken buelta, mantxo kantatzen ere ikasi dut eta. Etorri Katxin eta Jesus Mari, edan azai. Katxin, oporretara joan zara, eta lekuz zoragarri bat intzaude, eta ikusi duzu Jesus Mari, eta argazki bat ateratzeko eskatu diozu. Argazkia ateri dizu, eta mugikorra itzuli dizu erranez, argazki bikaina. Argazkia ikusi, eta eranon ikusten duzun, argazki erdia lurrak hartzen duela, eta kopeta ere moztu dizula. Katxin, oporretara joan da, eta leku zoragarri baten dagoela, Jesus Mariri eskatu dio argazki bat atetzeko. Argazki ateri dio, eta Jesus Marik erran dio, bai, argazki ederra ateri dizut. Eta Katxinek ikusi du, argazki erdia lurrak hartzen duela, eta kopeta ere moztu diola. Umer bat nola dagon horrela hain lasai, ninengoen argazki desiente baten zai. Saiatu zara baina aizu irazu ai, tokia polita da baina ni ere bai. Tokia polita da baina ni ere bai. Zu polita zarela nengon sinetxita, enfokatu zaituta gero eman tita. Kamara txinonekin ezin ikusita, kamarak zeuzkan begik ia itxita. Kamarak zeuzkan begik ia itxita. Kamara zela eta aitzapkiak lepon, zuk ere badituzu urteak tarteko. Apunta zaitez tailer batean hobeto, orain klaseak daude dela
dena ikasteko, orain klaseak daude, dena ikasteko. Orain klaseak daude, nik badakit jakin, baino argazkilaritza neretzako enfin. Lehenbizikoan kale bigarrenarekin, elkarrizketatxo bat nahi nuen zurekin. Elkarrizketatxo bat nahi nuen zurekin. Zugana hurbildu naiz hain konfiatuta, hau espero ez nuenik ezin dizut uka, baina eskatu dizut nerea da kulpa, zuk tekladun mugikor bat soilik duzuta, zuk tekladun mugikor bat soilik duzuta. Beraz tekladun hori liteken zarrena, atzean paisajea, zer horri aurrena. Benga jarri posea, argazkiarena, oain aterako dizut perfilik onena. Oain aterako dizut perfilik onena. Nik serio diotxut joan klasetara, ikasteko baduzu garaia eta jada, bueltatuko garen esku oporretara, urrengo urtean berriz saiatuko gara, urrengo urtean berriz saiatuko gara. Altxa, Maian eta Jon, Arantzako errepidea ezagutzen duzue, eta bada sortzen duen gatazka bat. Errepidearen hasiera edo bukaera. Maian ez duk hasiera diozu, zuk Jon bukaera. Zuek gure errepidea ederk ezagutzen duzuen, eta bada sortzen duen gatazka bat, errepidearen hasiera edo bukaera. Maianek dio hasiera dela, eta Jonek bukaera. Inork izango balu hortako zalantza, Arantzan jarri behar da beti konfiantza. Herri ederra baita, ederrena antza, Euskal Herrin zentroa beti da Arantza. Baina beste aldetik ardezagun benga, noraino iristen den bidea edo senda. Inora ez dijoa, mendiak eten da, neretzako mundua hemen bukatzen da.
ez da soilik erdi balekoa, janaria daukagu ona etxekoa, eta hotel bat ere Bortzizarrekoa. Ta dena bukatzen da, ona iristear, borda eta baserri, baso eta belar. Bidea ez dijoa, aurrerantz orzear, hori da ez dugula, beste ezer behar. Baina famatu gara hartu zazu aintzat, mundura joan ezkero nola diren gauzak, naiz eta gutxi gauden badira aukerak, beti aurkitu ohi da aranztar baten bat. Lehenengo gizakia, ona izerdiz blai, duela milaka urte, iritsi zen lasai. Hauxe ikusi zuen, ta esan zuen, ai, ja ez dut jarraituko, ez dut besterik nahi. Baina arekin ere ziur mila tratu, herri hau bestazale da, ditut hainbat datu, ni ona etorrita ala zait gertatu, besta hemen hasita, hemen txebukatu. Eta festa giroak, aizen bat oihartzun, nola ez ote dugun, besterik erantzun. Aldapan gora eta aldapan bera jun, untzak bere kantua hemen asmatu zuen. Bai oiko izaten da ta musikarena, akordeoiak ere hemen badudema, herrikoa omen da eta mitxelena, nondik begiratzen den aldatzen da dena. Bueno, eta akaberari hasiera emateko puntu kontuko da usteet libre. Bazkaria aspaldi edan eta asez, edan eta asez.
Saionekin aspaldi egin nuen amets, ta jendeak belarritan hartua du babes. Denek esaten dute entzun eta baietz. Entzule honezkero afaltzeko gozez. Entzule honezkero afaltzeko gozez. berez nahiko petardo gutxi bota dira. Baina gutxi horiek nolako dira. Ba bota ditzatela, baina urrutira. Umeak plazatikan ezin erretira. Bai baina gu egonda horrekin aski da. Bai baina gu egonda horrekin aski da. Orain trago bat hartu, tastindu gorputza. Aldapan gora bera jarri berriz untza. Zabaldu nahi aldezu Pandoraren kutxa. Atera dezagula postasuna hutsa. Gaur gauez ere baute dago besta busa. Gaur gauez ere baute dago besta busa. Saio hau bukatuta guztian lotara. Orduan ai arantza aldatua zara. Bertze gauza batean pasa nahi dut gaba. Deskanso egunik ez da existitzen ara. Plazan gu bakarrikan geratuko gara. Plazan gu bakarrikan geratuko gara. Gaur deskansu pixka bat baduzue behar. Besta ez da bukatzen egunetan zehar. Ze arantzan gau pasa izaten da ipar. Gauean dena irrintzi ta goizean negar. Arantzako olimpiadak omen dira bihar. Arantzako olimpiadak omen dira bihar. Batzuk izanen dute babiarresaka. Hortarako prestatu izan da lesaka. Paris eta Arantza olimpiaden mapa. Ai beñat Mitxelena botoiari saka. Hemen langile honik ez zaigu ez falta. Hemen langile honik ez zaigu ez falta. Ekipo hasi zaio iaiaketan. Izorratuko alda azkenengo bueltan. Garantia totala daukagu horretan. Aize gertatzen diren plaza hontan bertan. Ta zeba utzi gaituzten lauak ilunpetan. Saioa bukatzen da intimo antzera. Holtzatik plazara ta erditik ertzera. Nik bueltatu nahi nuke ostatu atzera. Bola txiki bat falta da nere
hau da jaialdi honen bide bukaera. Hau da jaialdi honen bide bukaera. Bueno, azken aurrak adituz saioa akautuko dugu, eskerrak haunitz urbiltzaten guztiari eta ongi pasa bestak. Arantzako hitzekin esamin eskasa, baina rekuerdo ona daukagu demasa. Festetan gozamena, baso eta basa, bihar olimpiadetan joko eta jolasa. Gozatzeko dira eta bestak ongi pasa. Berriro kantatzea etxean bezala, plazer hutsa izan da ezala normala. Esker honez aitortza doa berehala, nere biharko eguna ailegatu ala. Resaka izanen da emozionala. Dantzatu naiz burladan den arbolapean, liburutegin hitzak tortilla artean, noizbait lo egin nuen mendaurko atean, pozgarri da arantza bersoen katean, zu izautzea bertze fazeta batean, zu izautzea bertze fazeta batean. Gaur zer sentitu dudan onuntzako txean, garai bateko usaina bideko ertzean, gorputza ere sartu zait iaute hotzean, etorri eta berriz geunden gaur etxean. Ala sentitzen ginen bertso bakoitzean, aio arantza maite beti bio